Hemen batu gara Bilbo osoko herri mugimenduen, bueno, satirika hondiena eta bai, parte importante bat. Gerrarik ez eta babes eskubide unibertsalaren alde. Hori da eta hori izango da datorren larun batean, irailaren 19an eguerdiko 12etan Arriagan batuko gaituen manifestaldiaren leloa. Badirudielako me komunikabideek eta potentzie imperialistek azkenengo asteetan bat batean deskubritu dutela egunero Mediterranean ematen den drama, ezta? Baina guk badakigu herri mugimenduok beraiekin lanean gaudelako, herriarekin lanean gaudelako eta migranteekin eta iesarekin lanean gaudelako, badakigu luzetik datorrela hau. Hamarkada asko direla Mediterraneoa hilo bihurtu dela eta ezin dugu beste barik negar egin edo beste barik titularrak bete argazki horiekin. Zergatik gertatzen den irakurri behar dugu, zergatik gertatzen den ulertu behar dugu egoerari benetako amaiera emateko. Eta ez beste barik soluzio taktiko edo temporalak. Badirudi, orain bat batean, arbuiatu egiten duten, egora hau arbuiatzen duten potentziek, ez dakitela zeharien gertatzen. Zoritzarrez badakigu, oso ondo dakitela ere, zerk bultzatzen dituen pertsona horiek ies egitera. Prezeski, NATO-ren eta potentzia imperialisten esku hartzeak. Interes imperialista, ekonomiko eta politiko zurrunek bultzatu dituzte historikoki potentzia horiek batez ere, gaur egun ieslarik gehien bidaltzen duen munduko gune hortara. Hain zuzen ere, Ekialde Hurbila. Guk hurbilenetik bizi izan genuen 2004ko Irakeko sarraskia, 2004ko Irakeko gerra ditu zuten eraso hori, eraso imperialista hori, baina ez da bakarra izan. Azkenengo urtean, Siria izan da haien helburua, eta lehenago, Afganistan, edo momentu hartako interesak zeuzkan edozein herrialde. Eta hain zuzen ere, herrialde horietatik ari dira iesean egun, gure lagun, gure burkide, eta gure kide diren pertsona guzti hauek. 2012an Libia izan zen, Gaddafiren Libia izan zen helburua, 2014an Bashar al-Assaden boterea eskuratu nahi izan zuten, eta ez dira kasualitateak. Ez da beste barik helburu politikoak noski egon badaudelako, noski Gaddafi eta al-Assad bertatik kendu nahi zituztela, baina batez ere imperialismoak lurralde horietan dauden lehen gaiak nahi dituzte eskuratu. Haino paroak diren petroleoa, gaza edota ura, akuiferoak. Siriaren kasuan gainera, estatuaren esku dauden akuiferoak. Eta ez da beste barik, beste alde batera begiratu behar dugula, edo seinalatu behar ditugula estatu batuak, edo dana dalakoa. Guk ere, isilik bagaude, gaizkide gara. Izan ere, gure inguruan, hemen bertan, gure alboan, Euskal Herrian, gerra hauek bultzatzen ditugulako. Komunikabideek, ez dakizen bat hildako agertzen direnean bakarrik pizten dituzte haien kamerak. Komunikabideek lehenengo bombak estan egiten duenean bakarrik kontatzen dizkigute gerrak daudela. Baina, zoritzarrez gerrak asko zen hasten dira. Gerrak ofizinetan, bulegotan hasten dira. Baina baita ere, fabriketan. Julia. Eta urtero, gure bizikleta martxarekin seinalatzen dugunez eta arbuiatzen dugunez, Euskal Herrian, bai Zamudioko, ITP-en eta Getxoko CNR-en, hegazkinentzako piezak, misilak, minak, fusilen mirak, horiek guztiak erekitzen dituzte, hemen bertan, Euskal Herrian. Hemen bertan, Euskal Herrian, bardeetan, NATO-k egiten ditu aprobak, gero, beste herri batzuetan, Ekialde Hurbilan, jendea hiltzeko erabiliko dituzten tresna horiek probatzeko. Oraintxe bertan, bardeetan, hortxe dauzkagu, maniobrak egiten. Eta orain ikasiko dutena, bihar, etzi, jendea hiltzeko erabiliko dute.